Artista egunon! Bueno, Mikel! Zer moz? Zenbo, aspaldiko! Hori gozo usaia. Hemen hori zeot. Etorri honean izana. Hemen ikusten dut 1902. Da bi, bai, nire birratxona zioan. Berak irekizun. Bai. Ze izena zakan birratxona? Clemente. Clemente. Clemente Ni gaina. pentsatzen nuen Inazio izango zela baita ere. Nire atxona hoan Inazio. Atxona Inazio. Atxe Inazio. Atxe Inazio. Tani Inazio. Te Inazio. Te seme bat izango duk Inazio. Eneko ipini nitxoan. Begira, nire semea bezala. Baina men fama handia dakate Inazioek. Inazioek. Birraiton hasi altzen jat Inazioek egiten. Hori gure atxezan azioan. Inazio Javier. Azioan Frantzitik buelta bat intzian, da karri zian la crème d'amande, almendra krema. Bai. Hori intzian, berean atu zian, da bere eraintzian, gozo hori. Non dago sekretu horrelako arrakasta izateko Inazioek? Mundu guztik ezagutzen ditu. Eguneroin da matxazun egin din. Zenbat egiten dituzu egunero? Lepo. Azpeitiken lepoek asko. Inazio gustatuko litzaidake nik ikusten nola egiten dituzun Inazioek lepo. Zer osagaiak, behar dira Inazioek egiteko. Azukrie, Bai. gurine, almendrie, igotako almendrie, la Granadella leridako almendra markona, 14-16. 14-16 esan nahi du. Kalibrie deko. Cuidao. Hau, irina. Irina, bai. Eta? Eta rautzak. Erki. Eta gatz ikutu bat, ainanako gatzare. Botatzen altzaio pixka bat ere gatza. Hasi nahi duzunean, venga. Bota gaiau, azukrie. Bai. Eta gurine. Oin botago zau, esan deun, almendra hori. Oin gatza botzen aiai. Ainanako gatza. Mazain dizio. Inazio. Eta oin, jungoituk moldie betetzea. Azkeneko tokea. Azkeneko tokia. Venga. Almendra pixket. Maitza. Cuidao. Eguneko probatzen aldo. Bai. Kalidadea, jakiteko. Erratzeko hau Inazio, Jakin ezazu, lortu duzura nire kalitatezko seioa. Apa Inazio. Hore handile gau jartzien ere. Erki Inazio. Hore handile, ipiniko gau. Bai, ipini bezede. Hortz. Aupa Inazio, txapelun. Egunon zer modu zaudete? Azpeiti errakaltzeate? Bai, azpeiti errakaltzeate. Ezagutuko dituzu orduan Inazioek, ez da? Probatzeko, galdera bat, oso erraxa egingo izut. Inazioek Azpeitian fama handia dute, baina nork asmatu zituen? 3 aukera emango. A. Inazio lehenak, B. Inazio bigarrenak, eta C. Inazio hirugarrenak. Atxek. Berak esan dut ita batean nik dut bigarrenak. Egin duzu antuntun, zuk esan bigarrenak. Inazio bigarrenak. Bigarrenak. Tita batean bigarrenak eta zu bigarrenak, baietz, alaxe dela! Gustatuko litzaizuke probatzea. Ez da gaizkiengo. Ezen gaizkiengo, Inazituk azpeitikoak dira, eta Xaxuak nongoak dira. 3 aukera emango lasai artista. A. Tolosakoak, B. Beasainekoak, eta C. Mutrikukoak. Esan Tolosa. Probatu dituzu Xaxuak bai Tolosan? Ez. Xaxu. Xaxu. Tolosakoak, ez? Tita batean esan du Tolosakoak. Ni uste Tolosako diala, ez? Esan duzu esateagatik. Azterketetan ero horrela egiten duzu. Azterketak eta ben gauza jarrikut, marke bai. Noizan behin bai, hori oso da. Zek gustatzen zaizu gehiago, Xaxuak edo hago? Da, bi berdin. Biek berdin. Bai. Noizan behin, asmatu duk, bai, hartzak izona. Bat zuretzat probatu. Hartu baietz, ala dela, bai, asmatu dula, hartu zuretzat. Azpeiti arrazea? Tolosakoa. Ara? Hori suerte izan duzun. Nola deitzen zaio postre honei? A. Bixenta, B. Carolina, C. Josefina. Ze izena daka postrenek? Bixenta igual. Izan daiteke, berak ez, zuk seguro zaude Carolina dela. Carolina. Sentitzen dut Carolina da. Bai, alaxe da Carolina hartu! Horrun asmatu du, ze suerte. Eta gozatu, haber sartu hauan, disfrutatu, goxua. Erra, ez da? Oso gozua. Normal, oso ongi disfrutatu, aio, gero arte! Aio! Trátame bien, no te rías de mí.